Oi Jainko, zeure herriaren aurretik atera zinenean, haiek gidatuz eta haien artean biziz, dardar egin zuen lurrak, urtu egin zen zerua. Aleluia. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin. Senideo Jesusek bere iztueraz, barkamena eta bakea lortu digu. Pasko misterio hau ospatzen hasi aurretik, eska dezagun Jainkoaren barkamena. Jesus jauna, gu salbatzeagatik gizon egina, erruki jauna. Jesus jauna, guri bizia emateko hil eta piztu zinena, Kristo erruki. Jesus jauna, gu aitagana eramateko zerura igo zinena, erruki jauna. Erruki dakigula Jainko guzti zahaltsua, eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizira. Egin dezagun otoitz. Oi Jainko, izakiaren izatea berritu egin duzu, hasierakoa baino bikainagoa eginez. Begira zeure errukiaren sakramentu miragarriari, eta zaindu itzazu zeure graziaz eta bedeinkapenez, bizi berriaren misterioaz eraberritu dituzunak. Zure seme Jesukristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, Jainko eta errege bizi baida gizaldi eta gizaldietan. Apostoluen eginetatik. Egun haietan, Paulo eta bere lagunak, Pafostik Panfiliako Pergera joan ziren itsasoz. Joan berriz, haiek utzita, Jerusalena itzuli zen. Pergen zehar, Pisidiako Antiokiako iritsi ziren, eta larun batez sinagogan sartu ziren eta han eseri. Legearen eta profeten irakur aldiaren ondoren, sinagogako agintariek norbait bidali zieten esatera. Zenideok, herriari zerbait onik esateko baldin baduzue, mintza zaitezte. Orduan Paulok, zutiturik eta isiltzeko keinu eginda, honela hitz egin ziren. Israeldarrok eta Jainkoaren beldur zeratenok entzun. Israel herri honen Jainkoak gure aurrekoak aukeratu zituen eta herria ugaritu zuen. Egipton arrotz zirelarik eta bere besoaren indar handiaz atera zituen handik. 40 urte inguru, janaritu zituen basamortuan barrena, eta Kanaango lurraldean 7 herri suntziturik, haien lurraren jabe egin zituen 250 bat urtez. Gero, epaileak eman zizkien Samuel profeta arte. Gero, haiek erregea eskatu zuten, eta jangoikoak Saul Kisen semea eman zien. Benjaminen leinukoa eta 40 urtez errege izan zen. Hau kenduta, David eman zien errege, harentzat aitorben hau eginez. Aurkitu dut David Jeseren semea, nire gogoko gizona, nire aginduko guztiak beteko dituena. Itzemana zeukanez, honen hasitik atera zion Jainkoak Israeli salbatzailea, Jesus. Berau etorri baino lehen, Joanek bihotz berritzeko bataioa hotzegin zion Israel herri osoari. Eta bere bizia bukatzera zijoanean, honela zioen Joanek. Ez naiz ni, zuek uste duzuena. Badator nire ondoren beste bat, eta ni ez naiz inor, haren oinetakoak askatzeko ere. Jaunak esana, Hauna, zure maitasuna abestuko dut
betiren beti. Zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Hauna, zure maitasuna abestuko dut, betiren beti, zure leialtasuna adieraziko gizaldiz gizaldi. Esan abai duzu, maitasuna betiko dut eraiki, zure leialtasuna zeruan duzu sendo erazi. Hauna, zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. David aurkitu dut morroi niretzat, gantzutu dut nire olio santuaz, nire eskua beti berekin izango dezan, bere besoak bizkor dezan. Hauna, zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Nire leialtasuna eta grazia ditu berekin, garai aterako da haren indarra nire izenarekin. Berak deituko nau, zu zaitu taita, ene jainko, nire salbamenaren arkaitza. Hauna, zure maitasuna abestuko dut, betiren beti. Aleluia, aleluia. Jesukristo testigo zintzo eta hilen arteko lehen seme, zuk maite izan gaituzu eta zure odolaz gure pekatuetatik garbitu gaituzu. Aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Juanen liburutik. Jesusek bere ikaslei oinak garbitu ondoren honela esan zien. Egiaz diozuet, morroia ez da nagusia baino gehiago. Bidalia ere ez da bidaltzailea baino gehiago. Hori dakizuelarik zorionekoak zuek betetzen baduzue. Ez diot hau zuen guztiongatik, ongi dakit nik nortzuk aukeratu ditudan, baina bete beharra da liburu santuak diona. Nere ogitik jaten duenak egin dit saldukeria. Orain esaten dizuet, hori gertatu baino lehen, gertatzean ni naizela iniz dezazuen. Egiaz diozuet, nik bidalia hartzen duena, nik hartzen nau. Eta ni hartzen nauenak, bidali nauenak hartzen. Jaunak, izana? Azken afarian gaude, Jesusek oinak garbitu dizkie bere ikasleei eta hitz importanteak ditu bere apostoluei esateko. Gertatu aurretik esaten dizkizuet gauza hauek, gertatzen direnean ni naizela sinetsi dezazuen. Sinetsi dezazuen liburu santua betetzeko gertatu direla gauza hauek. Jesusek gure bizitzan gertatzen zaizkigun gertaera guztietara prestatzen gaitu. Nola? Liburu santuen bidez, Jesusen hitzaren bidez, Israelgo herriaren historiaren bidez, Jesusen bizi eta bere ikasleen biziaren irakatsien bidez. Gure bizitzako gauza guztietara prestatzen gaitu Jesusek. Hemen beak biziko du, beak nahi ez zuen zeozer, Judasen traizioa. Preste on gabe, gauza hauetarako, ez usteetarako, arrisku badaukeu. Gertatzen zaizkigun gertaera batzuen aurrean, galduta sentitzea, beldurtuta, ez ulertu gabe, blokeatuta, zergatik niri, zer egingo dut bain, triste baita, gertaera batzuen aurrean, triste otea eta ezin kontrolatu ahal izatea.
baino jaunarekin prestatzen bagera, Jesus jaunarekin tratua baldin badugu, erlazio baldin badugu, desberdina izango da. Gertatuko da berdin-berdin, zaila izango da, berdin-berdin, baino norabide batean jungo gea. Iparra zein den argi izango dugu. Behin Jesusek antzeko diskurso bat egin zuen, bizitzaren amaieran zegoela, Jerusalengo tenpluan kanpoaldean zegoen ikasleekin, eta tenplura begiratuz, esan zien, benetan esaten dizuet, eunen batean, ez da harri bat gehituko tenplu hontakoa, ez da bat. Eta jarraitu zuen, goseteak egongo dira, izurritea gertatuko dira baita. Baino, jakintzazue, zeuen buruko ile guztiak kontatuta daudela. Puntu garrantzitsua da, Jesusek esaten diguna. Gauzak ez dira betiako. Gure bizitzako gauzak, asko, gehienak, ez dira betiako. Gazte naizela, egunen baten, ez nahi gazte izango. Gurasoak, anai-arrebak, lagunak ditudala, tamalez, egunen batean, banatu ingo gea. Erlazio afektibo baten nagoela, aldatu liteke, tamalez, esperientziak horrela erakusten du. Zer da orduan inoiz aldatuko ez dana, zer indezakegu gauza hauen aurrean, beldurra izan? Ez. Jesusek beste gauza bat egiteko erakusten digu. Zer da zeuen buruko ile guztiak kontatuta daude. Gauza hauek gertatuko dira, bai? Baina zeuen buruko ile guztiak kontatuta daude. Bida, Jesusi Judasen traizioak bihotz-min ikaragarria sortu zion. Beak mina sentitu zon, sufrimendua, oso ondia. Pena sentitu zon, pena sakona, pena hiltzeraino, sentitu zuen pena Judasengatik, bere lagunarengatik. Baina zein zon Jesusek? Liburu santuen arabera irakurtzen du tragedia hau, zentzugabetasun hau. Eta pentsatzen du Jesusek, honek nora eramaten nau? Zai gustatzen traizio honek. Nahi gauko nuke, Judasek hau egingo ez balu. Baina nora eramaten nau, hangoiko aitak guzti honekin, salbamenera, piztuera. Bide ez ezagun batetik, espero ezan bide batetik, baina salbamenera. Jesusek ez zuen Judasen traizioa nahi, baina bazekien, guzti honik nunbaitea eramaten zuela, eta leku eder batea, egoera eder batea, piztuerara. Eskari zaiogun jangoikoari, guk ere irakur dezagula gure bizitza, gure gertaerak, gure ezbeharrak ere, eta baita bizitzen ari garen egoera hau, ez gure buruaren arabera, soilik, baizik eta jaunaren hitzaren arabera. Gure buruko ile guztiak kontatuta daude. Egi ogun otoitz fedez jangoiko aitari. Eliz arduradunen alde. Gida dezatela ardura zartzainonak beren eskuz utzitako hartaldea. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Izadi osoaren alde, gaixo guztien alde, baita mediku eta erizainenen alde. Adineko pertsonen egoitzetan dauden guztien alde eskatuko dugu. Kristo berpiztuak indartu eta argitu ditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Familien alde, garai honek familia loturak sendotu eta zauriak sendatzeko balio dezan.
eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Gure alde bizi dugun egoera Jesusen Paskuaren poza bete dadin. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Iztueraren itxaropenean hil direnen alde. Jaunak betiko atsedenean arditzan. Eska dezaiegun jaunari. Entzun arren jauna. Jainko jauna, zu badakizu, hemen gaudenon bizitza behar askoren menpean dagoela. Entzun gure eskariak, eta onartu fededunon asmoak. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ogi hau. Lurraren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxi egingo zaigu biziaren ogi. Bedeinkatua zu jauna, zerulurren jangoikoa. Zure esku zabaletik hartu dugu, orain ekarri dizugun ardo hau. Mahatxondoaren indarrak eta gizakiaren lanak sortua. Hauxi egingo zaigu betiko zorionaren edari. Senideok egin dezagun otoitz, eguneroko gure pozak eta nekeak aldarera eramanez, jainko aita alguztidunari eskaintzeragoa zen opari hau, atsegin izan dakion. Igo bite zu gana jauna, gure otoitzak eta opari eskaintzak, zure errukiak garbiturik, zure maitasunaren sakramentuak hobeto ospa ditzagun. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin. Gora bihotzak. Eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da baita zu zen, bidezko eta salbagarri, zu jaun hori beti gorestea. Baina poza handiagoz eta bereziki, Kristo gure Paskoa, hila eta eskeinia izan den aldi hontan. Honen bitartez jaiotzen dira, argiaren seme alabak betiko bizirako, eta zabaltzen zaizkie fededunei, zeruko reinuko ateak. Gure eriotza desegina izan da, haren eriotzan, eta haren piztueran, gu guztiok piztu gara. Horregatik, Pasko pozez gainezka daude, gizon emakume guztiak mundu zabalean, zeruko indar eta ingeru guztiek ere, horregatik dute beti, zure aintzaren gorespena kantatzen. Santu, santu, santua, diren guztien jainko jauna. Zerulurrak beterik dauzka zure diztirak, osana zeru goienetan. Bedeinkatua jaunaren izenean datorrena, osana zeru goienetan. Santu zera bai jauna, eta santutasun guztiaren iturri. Ekitzazu bada santu, ogi ardo hauek, zeure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean, eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogia hartu, eta eskerrak emanez zatitu zuen, eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nere gorputza da eta zuentzat emango dena.
Era berean, afalondoan, kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikaslei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nere odolaren kaliza data, dun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat, pekatuak barkatzeko itxuriko dena, egizue hau nere oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik, jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu, zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Apalki eskatzen dizugu, Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan, jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora, Francisco gure aita santuarekin eta Jose Ignacio gure gotzaiarekin. Eta eliz gizon guztiekin batean. Oro bat izan gogoan, jauna, mundu honetatik zeure gana eraman dituzun zure zerbitzariak. Luis, Josu eta Iosu, Mari Carmen, Abelina, Jose Luis eta Consuelo, Ili, Juani eta Jeni. Era berean, izangoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenide guztiak eta hildakoak ere. Arritzazu zeure aurpegiaren argitan. Erruki zakizkigu arren gu guztio betiko bizia iritsi dezagun, Jangoikoaren ama Maria Virginia doatzuarekin, haren zenar Jose santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin, haiekin batean gore zaitzagun, Jesukristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri jainko aita alguztidun horri, Espiritu Santuarekin batean, ospetaintza guztia, gizaldi eta gizaldi guztietan. Familia bereko anai arreba geranez, esan diezaiogun elkarturik, zeruko aitari. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure erreinua, egin bedi zure naia, zeruan bezala lurrean ere. Maiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazu utzi tentalien erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaiguzu pakea gure egunotan, zure errukieri esker, pekatotik garbi bizi gaitezen, eta estualdietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean, Jesukristo gure salbatzailea noiz etorriko den zai gaudela. Jesukristo gure jauna, pekatua eta eriotza garaitu dituzuna. Piztu zinenean, apostoluen artean agertu eta pakea gurra egin zenien. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, baiozu elizari pakea. Man batasuna errege bizi baitzera, gizaldi eta gizaldietan. Jaunaren pakea beti zuekin. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, mai guzu pakea.
Hona hemen jaungoikoaren bildotxa, hona munduko pekatua kentzen duena, zoriontsuak jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor zu nere etxean sartzeko, baino esazu hitz bat eta sendatuko naiz. Kristoren gorpua. Kristoren odola. Ni zuekin izango nauzue egunero, duaren azken arte. Aleluia. Komunio espirituala. Sinesten dut Jesus jauna, egiaz presente zaudela, zeruan bezala aldareko sakramentu santuan. Gauza guztien gainetik maite zaitut, eta zu hartzeko gogotsu nago, baina une hontan sakramentu eran hartu ezin bazaitut ere, zatoz nere bihotzera. Eta egiaz, hartu bazintut bezala besarkatzen zaitut, eta oso-osorik bat egiten dut zurekin. Jauna, ez nadia sekula zugandik urrundu. Amen. Egin dezagun otoitz. Jainkoa alguztidun beti erekoa, iko bizirako sortu gaituzu Kristoren piztueran. Ugaritzazu gugan, Pasko sakramentuaren fruituak, eta isuri gure bihotzera, janari salbagarri honen indarra. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Bihar ere ostirala, atxaleko 7:00 elkar. Horena izan eta bihar arte, jauna zuekin. Edinka zaitzatela jangoiko alguztidunak, aitak eta semeak, Espiritu Santuak. Zoazte jaunaren paketan. Agur Maria, graziaz betea jauna dago zurekin. Bedeinkatua zera zu Andre guztien artean, eta bedeinkatua da zure sabeleko fruitua Jesus. Santa Maria, jangoikoaren ama, erregutu ezazugu pekatarien alde, gain da gure.